Gauze bi elementu bi ego zen nahiko ondo zaintzen zienak. Busterrize eta Burdize. Busterrize egiteko beti kontratetan zan ba, busterri egine. Da, guri akortan az, azkeneko busterrize aramaiar batek egin. Aramaiar batek. Berak ekarri eban. Egurre? Pago egurre. Zer hori bustitxe edo egiten dabe itxuri, eh? Uretan sartute egiten dabe, eh? Eta berak ekarri iban, eta arremintxak eta bar, eta orduen, karo, neurrire egin behar da. Ba, jantzizek eta egiten dien moduen, ez da, azken baten, adarretara egokitu behar dozu, busterri zen, osea, beizen adarretara. Eta orduen, kao, behi bakotxak, ba, bere adarratitu. Da hori zuenean egon egin zan, bai, bai, busterri egiten. Ba, karo, karo, karo. Egon egiten ziren bertan, ba, ba, bai, bertan bizi, bertan bizi, ba, egun bi edo, ba, egin jarte, busterri zen egin jarte. Eta orduen zintxakontak ikiz.